Atzabalek historia maite zuen. Beraz, Poloinain gaindi presonerekonik, familiako koriak entzeko santzaren zuten okaranduetan, lagun menditik, alemanena izatzeko armak harturik, historiaren errauzpiko agunta izan zen. Eta bazakien historioak platak beretzek hartzen dituela beti. Gerla da, jasotzen duen tropikarioa bera ere, jenden aragi egun duetan. Larzabal etzen ameslari utopista. Apesa izanik ere. Obra hau egiterakoan, badaki gerlak planeta hau ez duela sekula usta. Bietzak egotiziak bezala kontia. Eta egoiten dela, marmutza bezala, lurpean gorderi, eta izotzak esaltzean, erortzen zaitzula, garko gibelera, egundaino bezain indartsu eta arro. Bakea hemen gaindi jartzen delari, Begol eta Kanton, Larzabalek gerla frantziako kolonizara zuen ikusten du. Deportaturik edo erbesteraturik. Erreskotik egiten badu bezala. Eta badaki, omnia sendu batez, Algerian, ura dela berri sortzen. Eta nolaz ez, Mellington Massana zen eskuetatik jalitzen den monstrua, gerla izena duela. Jende izateak ez ditu izatzen. Jendeetan ogituska bezain honak eta behargoa bezain zara. Sagarak sagarroa emaiten eta biblian gaitzara. Sagar, manzanas, espainola. Atfel, alemanez. Bere preso ibilandietatik ekarri hizkuntza. Kanpoen hizkuntza zen ere ufer. Bai, gerla, bere mila aurpegekin. Presondegi barne bat. Hau egia. Ika izatera lehen bailen nimeak eta hola ez zukek iran. Egintza gogor! Azken tantoa galtzen duenadik partida galdua! Ez gaituko raino azken tantoan! Ireko irago batzala ondu ginean emendik ies egiten. Guri batzerat etorteko azukan. Baina etzakiat. Hau egia. Etzakiat eneko inada harzak ementik aterako gainutuen, baina ni segur, hortarako egina arguziak eginen dituela. Ura iesi joaiten lagunduteak horatuz gaitok itzera kondenatua. Hau xerukei lazgarri, batxaldatzeko hirugantzea. Zer nahi duk, baginakia zer irriskatzen ginduen sasigerlari lotuz. Irriskatu diau, gure Nafarroak hoinbertze merezizian. Nafarroak hoinbertze merezizian. Ez atik aiz Nafarro ustere. Guko txapekatuta, egaitute gozatuko gure odorazio usi libertatea. Zer nahi duk, ez du komeretarik egiten agoltzeek hautsi gabe. Zuri gaitz ez du gaitu bagotzea usiak, eta hekan egite gure bizkarra pailako omereta. Hau egarria! Ere, hibederen ez aiz ezkondua. Niagok tenore hontan, nun dagoen ere hotxanda. Hire hotxanda, ea dira hartazkesa. Egoitik hiro gaina iraik. Errakto, lehontxago ebira gero hire mihi hori. Ba, ez duek behena. Untxean, behar bada arrazo egitek. Bizi bat jau. Niagok ezoten dugun astoperia bat egin gure bizia hola bertzentzak sakrifikatzea. Bereziki bertze horiek, oina xura ruti duterarik eskaintzen diotegun libertateaz. Ez zakara pentsa beren buruari behatuz bakarrik bizi direnak zoriona gozatzen dutera. Biziari bere estimoa emaiten ziotek bizitzeko arrazoinek. Bizitzeko arrazoina mugatuago eta biziak estimo gutiagodik. Bazakiat horiek. Hau egarria. Eta ikariz, ez dut etxik eraiten. Gire ezkondua ez. Nolatik izena gire emazteak. Mauriska. Izen politok. Badakik anon daiteken terori untan. Zuitzek etzakiak. Eta monotarik izanki, zelaria izan gurekin. Zume dutauta Nafarro mizinak. Nafarro hori zorziotza ditu. Usala. Nafarro zietik bezala pentsabalezate. Hau egarria. Hola segituz, ez ditek laniko kalen hitzeko, egarriak inen baina. Galdekin ezagun eraterako horretan. Hurra! Eratera! Hurra! Eratera!
dugu gauza hondirik eskatzen, edateko hura baizik. Oinbertzeko bat emanen dago. Gorputzen aztea denbora galtzea da! Hain izde gehiago denbora galduko duzuko izin isilalaziz, ez ez da guri edaterat emanez. Untxala! Klaik! Baina! Ere mazkizu hiru presone hori bakotxak ere preso gelara. Handire ez ditxegetako uraz asera itela. Zer jago bazkaiteko? Prisioneren kolietako jatekoak jauna beti bezala? Eta batzeko ni jateko? Bat, koli batean badira ogisuria eta gazna, beste batean bada xingaja, beste batean badu erbi bat, oso-osoria. Ontsala, erbi horrekin eta gainatikoekin apailazak bazkari bomba. Apfer gomitatu dira jateko. Eta badakik, apferek hau guria duela. Eginen dute alberzain ongi jauna. Ega! Nor dira kanpoak dolagozik presona horiek? Bat gazator bet, beste haupi. Hori guzaiagoa ditjagu, ertzerik? Handere eder bat ere bada hor. Hau bide etxean ikusi ginuen. Artzaren arre bada, eta hemen daukagun kokoren emaztea. Handere urre apfer ikusi behar dut. Dagoela apfer iso. Sarrazak lehenik opi. Ontsala jauna. Rot? Zer da jauna? Deude.